Arratzaldeon Euskal Herria, lagunok milioi bat euro baino gehiago utziko dute horrelako sortzi gurutze ontzietan gaur eta bihar bitartean etorriko diren 10.000 turistek. Eta ostalaritza eta turismo zerbitzuak badakizu nola dauden, ez da horrela. Ikusten da jentie pasiguen hemen, eta bitxo autobusek eta pilo bat etorri dira, eta antza ba, joango dira gauzak ikusten eta diru eusten harri dago. Suposatzen da horrelako bidaiuntzi edo gurutzeuntzi handi baten datorrenak, ba, dirua manaiatzen duela, ez da, berton usteko pixkat. Ez dago zertan diru auki beharrik. Zu ordaintzen duzu bidaia, ordaintzen duzu itsasontzia eta gero ona etortzerakoan egin dezakezu low cost edo a tope cost. A tope cost. A tope. Where you come from? From England. Ingalaterrako bikote honek 50 euro gastatuko ditu bazkaletxo batetan. 50 euros, that's all. Just for some lunch. Nire amak daukaden dantzan turtzen eta gehienetan etorten dira, eta igual sartzen dira rato bat, begiratzen dute eta ez dute askorik erosten. Etortzen diren turistak dirua usten dute hemen inguruan, ala Bilbo, Errioxa eta horlako lekuetara joaten dira. Gentik ja, biegi planifiketak hartzen dugu, azkenean euren giek azeta joaten dira hori, alde zarrerantza eta Bilbora eta Errioxa aldera, eta holan, bueno, hemen igual gabaz, zeu zertzu gizago ingo bier, gabaz. What are you going to see? Ingeles hauek nagituta daude eta paseo txosoil bat emango dute. Normalean esan hori da, Amerikarrak direla horrela diru freskoakin etortzen direna eta gehien gastatzen dutenak. Igual bai, igual amerikanoak, alemandarrak eta hola, baina ingelesak ikuste dut ezetze, beti basanturtzira eta hola etortzen zen ferria, gehienak ingelerak ziren eta zuten asko erosten. Batez ere alkola. Bai, alkola eta tabakoa eta hola, baina askorik ez. Daukona gaztau eta ez daukona, pa, gitxio gaztau. Nik ez dakit, baina ostalaritza eta holako turismo zerbitzuetan lan egiten dutenak, suposatzen da ingelesa jakin behar dutela, ez da? Euskaldunok badakigu? Ba, igual ez asko, baina igual hasibiko gara ikesten danok ingelesa purtso bat. Nik ez dakit gauzan diri, baina igual hasibiko dena hau ikesten. Horrela bentsat ikusita, Jesukriston itxasuntzia da, baina badakizu Costa Concordia eta hoiekin segertatu da. Zikos izan txeko bat ez dago? Nik uste dut, ezetz, nik uste dut transporte hau seguruetarikoa dela, eta nik errepikatzeko aukera esengo banu, errepikatuko nuke seguru. Hombre, ba, niri bapur bat bilurra mozik, no estaz pentsau, osea, que bai, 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 pentsatzen baduzu igual, kapitaina lehenengo izango dela irteten, ba, igual, ez duzu nahi, haiekin bidaiatu, igual, bai, gazkinen joatea. Jurgita, sekula hortik gurutze ontzi hauetatik jetxinen jendearekin zuzeu kontaktuan zauden, ez eukidu zuzteik anekdotaren bat edo zerbait? Ba, bai, bueno, baten aldezarren bierren nebilela, oindana bi urte izango da, bai, bi urte, ba, igual holako giri grupu bat egon zen, ba, neska nago, eta 10 orakoak, da holan, da, hori pintxo bajaten egon ziren, da, bua, ke pintxo esmar riko, ez da, gozo egon zila, eta, ba, gero bat, batek telefona mozten, da, zaten haber gura bat hotelera joan, behaz, ba, aburrete, zazer, zukaldatzen da holan, da, bueno, da, gero hori, en plan, ba, kompaini jene biltzeko, eta holan, da, raroena hori, ez da, bera, zimar, nikien joan, así que... Así que joan azkeri? Fizikoki izan haine politia, así que... Ez ebe, azkenin ez ebe. Jurgi, ezkerrik asko abel eta lemendik, getxo ingurontatik, inu agerre Euskal Herria zuzenean. Eta así que joan, Que ba, que ba.